benetan bikote artista Javier Martínez eta Maite Azkona, arratsalde hori. Kaixo. Ongi etorri, zer modu zongi? Bai. Maite, azalduko diguzu Porrusalda ekimena zer den? Porrusalda da sortu dugun kolektibo handiena, ze guk gure herrietan ari ginen ja lanean, ez, eta gauzak ekimenak prestatzen euskara bultzatzeko eta normalizatzeko, baina ikusi genuen igual gure indarrak lotu behar genituela, ze geratzen ginen pizkat txikiak, orduan da kolektibo handi bat hori lotzeko, guztion artean egiteko. Gure herriak esan duzu, baina Javier nondik zatozte, zehazki? Porrusaldako osatzen dugunok gara adibidez Artagudako Nafarroa Aurrera elkartea, Andasiako gazteak, Lodosa bizirik, Ibaialdeko Astola, ere bai Lodosakoa, eta Mendabiako Euskara taldea. Beraz, Nafarroako aldetik zatozte. Bai. Eta ze behar ikusi zen dituzten Porrusalda martxan jartzeko? Ikusten genuen, askotan, ekimenak antelotzeko ordutan, bakoitza bere kabuz joanez, askotan zapaltzen genion bate bastiari. Orduan, ikusi genuen denok elkarrekin lan eginez, askoz gehiago genuen irabasteko bananduta baino. Bai, Maite, hemen izan zen zuzen ere, Maialen Akizu, bere ekimen bat edo aurkezten, geuretik sortuak proiektua aurkeztu zigun, bertan aninguruan izan zelako, eta Maialen Akizuren bisitak zerbait mugitu zuen baitan, ez da? Bai, guretzat bere bizita izan zen oso berezia, ze momentu asko pasa genituen elkarrekin, eta nik adibidez gogoratzen dut lehenengo eguna, elkarrekin egon ginela Sartagudan, harrera emateko berari, eta hor konturatu ginen, herri bakoitzean behar oso antzekoak genituela, eta orduan konturatu ginen igual elkarrekin ibiltzen errazagoa izango zela, ez? Eta bere bizita izan zen oso puntu importantea guretzat. Bai. Eta bizita horren ondorioz edo aurtengo otsailean, aurkeztu duzue jendaurrean, ez da? Nola sentitu zarete aurkezpen horretan, eta zergatik Porrusalda? Oso posi sentitu ginen, hori bai, gainera aurkezpen egunean, pentsatzen genuena, baina jende gehiago etorri zen, eta jendeak izan dako jarri ere oso positiboa izan dela, eta Porrusalda zergatik, izen asko pasatu ziren buruetatik, baina azkenean gehienak ez dakit oso seriotasun punto bat zeukaten, ez dakit oso instituzionalak, ez dakit nola zan orduan, bilatu genuen pizka bat zerba eta laitzuago, edo grazioso, ez dakit, orduan esan genuen, Porrusalda, gainera hitz hori oso ezaguna da gure herrietan eta Euskal Herri osoan, eta ez dakit, esaten duzunean irribarre bat ateratzen dizun hitz bat da. Eta, ere badauka zer ikusirik ere Porrusaldaren osagaiak, metafora bat eginez, Porrusalda osatzen dugun herria gara. Eta bakoitzak bere osagaiak jartzeitu, ez da, Maite? Hori da. Ze ekimen ari zarete antolatzen, Maite? Herri bakoitzean hasi ginen hasi gara orain dela urte batzuk, eta batez ere euskararen egunak prestatzen ditugu, antzerkiak euskaraz, txikientzako tailerrak eta holako gauzak, eta gezurra dirudi, baina guretzat ere oso importanteak dira, adibidez, Olentzero eta Mari Domingi eguna mantentzea eta indartzea, ze gure zonaldean nahiko zaila da egoera, eta gezurra dirudi, baina zaila da olako egunak antolatzea eta egoera normalizatzea eta jendeari iristea, ez? Orduan egun horiek guretzat dira oso potenteak eta oso importantea da hori mantentzea eta indartzea. Nola antolatzen zarete, lanak banatzerako orduan, Maite? Zenbateko maiztasunarekin biltzen zarete, edo nola egiten duzu? Normalean, bakoitzean herri batean elkartzen gara, eta orain dela gutxi hasi gara Porrusalda proiektuarekin, baina normalean edo hilabetean behin edo beharraren arabera elkartzen gara, eta hor jartzen ditugu gauzak mahaian eta lanean.
Eta ari zarete pixkanaka fruituak jasotzen, Javier? Ari zarete somatzen? Bueno, bai, gutxianean bildu gora ez dela gutxi ere, eta momentuz... Hasiera ona da, ezta? Hasiera ona da. Daukaguna eta mantentzea eta indartzea daukagu helburu. Baina, bai, jendea gainera galdetzen dizu, porruzaldaren hori zer den, eta ideia ona dela ere komentatzen dute, orduan, korrikaren egunaren bera ere, fruitua dela esan dezakegu, hainbeste pertsona biltzea ekintza baten inguruan. Etorkizunera begira, ze proiektu dituzu, Maite? Bueno, guretzat oso importantea da lortu duguna mantentzea eta batez ere indartzea, ez? Ze herri bakoitzean saiatzen gara gure lana ikustea, ez? Eta jendeari iristea, baina bai egia da, egoera ez dela hain erraza. Baina, nik uste dut bai atzera begiratzen badugu lortu ditugula gauza asko, eta aurrera begiratzen badugu, igual Porrusalda egun bat antolatzea, ez dakit, ospatzeko zenbat gauza lortu ditugun, polita izango zela, ez?